Bueno, nik aurkeztu behar omen ditut, aurkezpen biharrik uste dut ez daukatela, baina bertso saio txiki bat egingo digute baina Amaia Agirre eta Andoni Egaña bertsolari. Euskal Herrian arnasgunerik baldin baziok bat haudek tertuli pixkat eine omen ditek hango laurek, horko laurek tanota bidez labur bilduaz oso ongik okum laudek argibilia itanoaren aditu gehiegi zeude. Panik persotan egingo dinak ohitura degun bestela uste gabeko hanka sartzeak sortu litezken bestela konturatzen nau berba eta berba jendean ekatu dela orain isilik zeuden danak ta pixkat goza dezatela. Beraz gubion esku altziok deskantsuaren ardura ordu ta erdiz aletu ditek itanoaren kultura ta urtaroka banatu nunbait baina pasadik faktura Ila eun pasa nahi ez dutenak udaberritik negura. Nik ere grinaz segitu dinat hor zozketaren sasoian uste gabean batzuk sortea besteentzako jipoia mai baten hiru uda juntatu hortxe jodinatekoia ta uda berririk papez ertzainakek arrazoia. Uda berririk etzela kantatu zin aidanean hanka sartze bat bezala kantau oi genian azkenean mikroan jabenik ere galde einainikek zuzenean ire ustetan nunago Andoni, negu edo udazkenean. Egitea garbi esango dinat, ta gainera bapatian. Nere bizitzaz jakin nahi buken, ta ez den nere kaltian. Naiz kaudiloan eguna izan hori zagon apartian. Eta zehazkin ni sentitzen naun gaur urriaren batian.
Gaur urriaren bat eztek baina nunbait ezago etxita. Udazkeneko arbol puntietan boletoak erosita. 61 jaioa aizta, naiz izan urte polita. Sustraiak ondo botata baina ostorbelez josita. Urrian bata ipini dinat, nere adinaren barrera. Sartzen noan ni baina gaztea, ezote dinat jarrera. Eure buruaz galdetzekore, oraintxe dinat aukera. Erorri ere pasiago, San Ferminetik aurrera. Ile urdinduak belzten dizkiat, nunbait eztek ire kalte. Pelukeria ordea eztek gaztean eskaparate. Zazpian jaio nitxoan, dataurazioak aparte. Gazte izaten utziak andoni 50 bete arte. Pelukerira joaten aizela, zeinen aitorpen polita. Ura garesti irteten dala, ala nagon iritzita. Ileakiko lanak benetan, egiten dizkinat tita. Makina nik neu pasatzen dinat, komunapan eserita. Taza gainean imaginatzen, lanak hartu dizkiat nik. Eta atzekoz aurrera ere eiten omendek oraindik. Ola egitea oso errezadek, nik adina badakik. Baina makurtzen lanak ta gero, hilek nork jasotzen dizki. Erantzun hori ez den erresa, baina hortzian suabe. Aipatu dinat lehen komuneko, taza tapata zutabe. Ikusi alden begira ezan, enaurile askon jabe. Ta biltzekoak biltzen dizkinat, gerririk nekatu gabe. Estrategiak garatzen dituk denboraren joanean. Naiz ta frekillo galanta izan, uanik iraganean. Nik ez diat
kalparra hundirik ez lehen ez orainean. Ile falta pixkat ta gutxina bilok gure mingainean. Bersotan ika egin beharrak hause ekartzen dinitida. Bau besteari beti mokoka, batek besteari didan. Hain xuxen ere jende gehiago, nola pasagonez tira. Orain guk ikain dezagun, aurreko hauei begira. Doinu zaldatuko diau, beste bide bat hartzeko. Zenbaki eixonatxiok, ta arabataz besteko. Bakoiti eta bikoitietan, eskatu zaie jartzeko. Ta jangelara ekarri dizkitek, lehengo zarrak berritzeko. Iritsialak galduta, sentitu naun mekauenka. Baina gerora jabeto, hemen batzela oreka. Hainbat numero eta hainbat mai, denak sailean gordeta. UNESCO ere ez din izango, olako antolaketa. UNESCO berrikuntzetan, naizta izan ausardia. Gaurkoan hartalde honek, beltza etzin zilegia. Noka edo toka, nola egin behar dunk, auto zaila alegia. Kilometrorantz ematenin, batzun izu aurpegia. Etorrita begirada, hemen pasatu dinat fini. Ta nere neuronak oraindik ez zabiltzan horrein harin. Zahar mordo bat ikusi dinat, gazte mordoska bat berdin. Adin askoko jendea zegon, ta horrek poza ematen di. Noka edota toka einen, alba genu egunero. Baina neskei ere toka, sarri aste buruero. Ila lagun elkartu ditu, kenian hainbat espero. Baino erdirik bilduko aluan, zozketarik ez balego. Zozketa egite hori,
sekula ez den kaltian, sari bat ondo zetorken, Gabonetako artian. Sari hotz hori zabaldu ez gero, Euskal mintzodun artian, 200 gora etorriko itun, igual datorren urtian. Andoni ondoa joalek, mikroontatik esana, etortzeituan ta esana, hartzazue opari bana, ta usoana azken totxoa, xukatanokaren plana, Gabonetako opari edo Gabonetarako lana. Gainerak Durangon gauden, ta hemen sentitzen etxeko. Azoka martxan zebilen, urtero antzeko. Liburu lodi hori leitzeko, beharrik etzegon lepo. Gure etxean ibiltzen ditun, mai errenak kalzatzeko. Gurean ere alabek egiak garbi esan da, lehenengoa urbildu dek, ta katilua heldu danba. Libururik ez ta pentsatze ezin, haudek ikasteko txanda. Ita noa dizkidenak buruan, hortik trago bat edan da. Nik ere izan ninan bai, edaten nuen epoka, baina alkohola ez den ez, pahotxa eta bikoka. Katilutikan patjarredan da, emango bai diten nota, eta orduan eingo zioten, neskatxari ere toka. Nik ere ez dit egin nahi alkoholaren propaganda, baina maiz ibili gaituk bertso kantuan edanda. Ta zenbat mutil urbildu oizana, kontuaia iraganda. Baina earki gehatzeituan, earki gatxik esan da. Ta bilerau ederra den, ta bakoitzari berea, lehen adina esan dinat, berez kontu xelebrea. Lurraldetasun kontua ere, azalduz nere xedea. Hemen bazegon 5 edo 6 bat, herrialdetako jendea. Bizkaitar Gipuzkoarrak
edo Arabakok pentsa, lapurtar bat eikusiat, bere izketak ze pertsa. Durangaldeko 6 edo 7, ta ezetz eman ezetza, gaur arratsalden eingo menditek, uazemankeko esketxa. Durangaldeko jendea, nagusita nabarmena, Gipuzkoa eta Lapurdi sumatu ditun urrena. Arabarrak be batzuk baditun, Ricardo bera onena. Aita santua aurrean jarri, taika eingo liokena. Oraindik jendea zegoka, bertsoari adi, baina orain sortu zaiaka, komeri ugari. Ta hobe galdetzea asko dakinari, ikaite ote ziok gazteak zarrari, ikaite ote ziok gazteak zarrari. Hori erantzutea ez den oso errez, dudak zeuzkanat asko, jakin ezan aurrez. Gazteak zarraika, olakoi mesedez, munduan baliteken gure etxean ez, munduan baliteken gure etxean ez. Beraz mila biderrez, oten auk okertu, orain zalantza pila baitzaizkiak lertu. Jose Agirrei egiten itxoan maiz gertu, baina baimenik banunen itxon galdetu, baina baimenik banunen itxon galdetu. Zertan den itanoak duen gramatika, edo zargazte kontu, edota etika. Nik eiten nitxienan, bitxia apika, Agirreri zukata laskan horika, Agirreri zukata laskan horika. Beraz sentitu behar dit frustrazioa, naizta ika etxeko euki pasioa. Ta orain ulertzea nere desioa, zeuan beldurra edo edukazioa, zeuan beldurra edo edukazioa. Erantzungo niñake, ta gainera pozik, erantzunik ez dinat, bate aproposik.
beldurra ez gendula, bazekinat kasik, hortik ezerrezunan, inertzia baizik, hortik ezerrezunan, inertzia baizik. Ba oain xutan zekata, mingainaren puntan. Damu handi bat zekata ta ondo apuntan. Gainditu ezin bat diat, haineniok galduta. Jose Agirreika ta alabeizuka. Jose Agirreika ta alabeizuka. Jose Agirrerekin ika jatorri eta alabeizuka ta jartzeaiz gorri. Ondorioa bat behar uken eratorri, amaia sexismoa deitzen zaion horri. Amaia sexismoa deitzen zaion horri. Ni hain nauk feminista ta hain proatira. Baina behin jarri ezkero barrura begira. Autokritikan hasi behar dit, bai dida. Ikaingo nitzen iruk semeak balira. Ikaingo nitzen iruak semeak balira. Ulertzeko aten da, sosegatu adi. Ejempluak baditun, olako ugari. Autokritikoan neu, ez alden nabari. Zuka egiten zionat, gure arrebari. Zuka egiten zionat, gure arrebari. Nik ezuka eten diatan nahi arrebekin, eta ez berorikan ere buruakin. Behin alabei esan ez, ika behar dut egin. Erantzun zidan ama ola ez hitz egin. Erantzun zidan ama ola ez hitz egin. Eta jendea nola daukagun soraio. Beste galderatxo bat botatan nik naio. Erantzuna pentsazan zaila den arraio. Jaio berriai ika egiten alzaio. Jaio berriai ika egiten alzaio. Jende askok ezetza naiz izan buruan. Lentsio kontatua izan akorduan. Nik ala ingo nieke orain ta lenguan. Ala ikasi banindun jaiotza orduan. Ikasi banindu jaiotza orduan. Hemen ari gaitun gutirrik gitarraka.
Batzutan xuxen eta inoiz arrastaka. Oituraik ez daukagun zerbait itiraka. Ikazaila deke eiten sartu gabe hanka. Aditza aldatzen dek errima ere bai. Horakorik ez dugu gehienetan nahi. Ta asmatu ezean trailari trailarai. Asmatzen ez dunean bertsolariak jai. Argatik entzuten den ika horrein gutxi. Baina inoiz edo behin behar dek erakutsi. Inertziak apurtu eta horri eutsi. Horren legea hoxe egin edo hautsi. Guk geuk egin ezean zeinek egingo dik. Uste gabean rima zailtzaila eman dik. Lehenengoa iretzat eta bigarrena ik. Oaidik burua fresko zeukarat oraindik. Errimategitan azagonan kazgora. Lau txapelen jabe aiz ez abiaztora. Enaun errespastatzen nitotikan nora. Ez aiz inoiz pasatzen listotik tontora. Ik nahi gabere zindek tontoana egin. Horixe egitea zaidan atsegin. Tan erdi lotxatuta listondia hauekin. Nik hori lortzen dinat indar gutxirekin. Tontoana egiten naun espezialista. Ez ibeste zeo zerretan aiz artista. Jendea kalkulatzen ta luzatzen pista. Inork ezindik segi andoniren pista. Abituko dek baino ez aliatu. Beraz berak esan du eta ez saiatu. Beraz zurik eritan ez zaiaztoratu. Elkarpikin bat igual behar dinau loratu. Amaia ere degu emakume fina. Finetik ezer gutxi zeukeat jakina. Baina onar dezagun badaki latina. Nahiko ondo joan dekire alegina. Filologian eman genin latina bai. Nik klaseak niskinan teninan juan nahi. Ire modura nik emaiz egin nian jai. Azterketan norbaitek beteko zuen zai. Behin nere lagun batek bete zidan ura. Zenbat atera uan etzitek ardura. Zazpiter dira edo amaia kontura. Honek beti nahi gabe bere abentura. Bate ikasi ez da ala ere zazpi. Hori gure etxean ila ezunan aski. Amarentzat sekula aski eztek noski. Amak maiz bigoteak luze baita karzki. Hemen kantatu dugu kanta zitekena. Beste leku batean eman daigun pena. Ni hori joranian tokirik onena. Durango ere ez lekurik txarrena. Barrura sartzeko ere tarte hartu alda.
Azokakoa naizta ezten kriston malda. Hori jaurretik bota ezak begira ba. Berso bat norbait eske urreratzen bada. Horra erten taigaina berso bat botazak. Ba joan nahi barrura ta plana iretzat. Lehen ere eman dizkinat neure kalabazak. Horren beste maite hau jendeak ta plazak. Ordun junai etxera handik pasagabe. Hortan ederki dabil oso zuzen zaude. Trena hartu ezak ta ein aulkilean jabe. Nik lo egingo dinat suabe. Despeditzea ezten erresa izaten. Asmatu ezinik gaudek ez tekantzematen. Saia zaitezte ika aldana esaten. Noka ta toka ika elkarri ematen. Ia bi ordu joan dira etorrita, batzuk janekatuta silean eserita. Pozarren egin dugu zuengana bisita, algendun eran ika einda iritzita. Mila esker entzule, mila esker zirika, eta segizazue aurrera ere ika. Hemen antolaketa sumatu dut bikain. Guk momentu batzutan egin dugu labain. Gu onak gara baina ez gara hain. Ni gustora ta iri ze iruditu zain. Agur eta azokan disfrutatu orain. Agur eta azokan disfrutatu orain. Bueno, inoken hau aukeratu ordezkari izeteko, baina neuk nure buru epine hotzeta. Eskoeta mikrofono edekoan ezkero agindu. Eskerrik asko etorri, apuntauzarien guztixoi, apuntabetzarienak eta etorri zarien hori bebai. Eta, bueno, nik ez dakit, baina hor batetik entzun dut pintxuan oso idea ona izen dela, datorren urtien iteko ordantzi barriro be. Hemendik entzun dut gustora egon zariela eta ez dakit zer, beraz uste dut formatu ondo dauela, niri bertsolarezekin bukatzie iruditu jatan bikai, eta uste dut datorren urtien bertsolare pepin diriko dugu zela barriro, ze seguru asko etorri dela bertsolare dauzela bai. Ez ikagarri, bueno, hori, gu ari gaituk ika egiten animatzen eta antolatzen, eta datorren urtien hainbaten leku epelonadaz, eskola oso ondo postoiaku hau, eta toki seguruen moduen ikusten joa beraz, hainbaten antolatuko jo barriro ben. Eskerrik asko.